Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesucristo gure Jaunaren grazia, eta Jaiko Aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izaten gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Jesus jauna diotzurratuak salbatzera bidaia, erroki jauna. Egin dezagun otoi. Oi Jainko, zuk bakarrik eman dezakezu bizia heriotzaren ondoren. Aska ezazu Jose Gabriel gure segidea pekatu guztietatik. Kristoren biztueraren bidez, biztuera egunean zurekin elkartagunea zorion zuzeruan. Zure seme Jesucristo gure Jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalipsis liburutik. Nik Joanek mintzo bat entzun nuen zerutik, eta honela esan zidan. Idatzi ezazu, zorionekoak Jaunaren gai hiltzen diren hilak. Bai, ala dio espirituak, har dezatela atzeden beren nekeetatik. Lagun bait dituzte beren egite onak. Jaunak esana, Jesucristoren evangelioa santuanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek begiak zerura jaso eta honela egin zuen otoitz. Aita, hau da nire nahia, zuk eman dizkidazunak, dinagokeen tokian nirekin egotea, nire aintza ikus dezaten,
zuk niri emandakoa izan, mundua izan baino lehenagotik maite izan zuzulako. Aita zuzena, munduak ez zaitu ezagutu, baina nik ezagutu zaitut eta hauek ere ezagutu dute zuk biak nauzula. Agertu direnik zure izena, baita agertuko ere zuk niri didazun maitasuna haiengan izan dadin, eta ni ere haiekin egon dadin. Jaunak esana. Kristauentzako Jesusek esandako hitz hauek beti bihotzean erabakiak ditugun hitzak dira. Berak esan digu bere nahia, Jainkoaren nahia dela, denak berarekin egotea. Jaunaren aintzat ikustera aiatzea. Azken finean, bere mundu honetan hartaldeko argi guztiak goiko zeru hartako hartaldean ere berarekin elkartzea. Hoixe da Jainkoaren borondatea, denak berarekin egotea. Horretarako egin gaitu, berarengan zoriontsu izan gaitezen. Heriotza beti errealitate gogorra den, edozein momentutan aiatzen dela ere. Ustekabea denean, normalen are gogorrekoa egiten zaigu, eta guk pentsatu behar dugu, holako egoeratan, sufrimendua, tristura, mina, eukitzea gauza normala dela, are gehiago, esan genezake, horrek adierazten du, hil zaizkigunak maite ditugula, bihotzean ditugula. Horregatik oso gauza, esan genezake, naturala dela. Eta aldi berean, Jesusek nahi du, naiz eta guk min hori euki, min hori ez dadila izan itxaropenik gabekoa. Min hortan senti dezagula Jainkoak maite gaituela eta gure helburua beraregan dagoela. Ez daudela mundu honetan betiko, baizik eta gure helburua beste mundu honetan dagoela. Mundu honetan nola baitere erromesak bezala gabiltzala. Gero beste helburu baterako bidean, gure eguneroko bizitzan normala da, mila gauz ditugu, gauza egin beharrekoak, pentsatu beharrekoak, hitz egin beharrekoak, eta askotan ez gera ohartzen gure helburua ere edo noruz goazen, eta normala da, egunerokotasunean saltuta hola egotea. Baina halako momentu berezietan gertutik heriotzen bat tokatzen zaigunean akordatzen gera non dagoen gure jatorria eta gure helburua. Eta penakin bada ere, lehen esan edan bezala, ez da izan behar itxaropenik gabekoa jakinda, Jainkoak maite gaituela, Jainkoak gure salvazioa nahi duela, eta lehen edo berandugu han ere denok elkarteko gerala. Urtean zeharreko garaian sartu gera, Paskoaldia atzokoan bukatuta, eta horrek ere gogorazten digu egunerokotasunak zen olako garrantzia duen. Gure erlijioan esan genezake hotxe dela importanteena. Ez digu Jesusek eskatzen gauza harrigarriak eta izugarriak eta gero liburuetan idatzita geldituko direnak egitea. Gehien balio duena gure egunerokotasunean elkar maitatzea, elkarri laguntzea, bidean aurkitzen ditugunak karinoz saludatzea, norbaitek laguntza behar badu laguntza hori eskaintzea. Eta horrek balio du gehien Jainkoaren begietan. Gaurkoan Jose Javier despeditzea tokatu zaigu, eta eskatzen diogu Jainko honorri, bera gu bezala egin zuen Jainko honorri,
bere seme honen bihotz on hori ikusi bezala eta goiko zeru hartan hartu bezala. Badakigu gure fedeak hala erakusten digu, hildakoekiko gure harremana ez duela erabat heriotzak suntsitzen, aldatu egiten duela. Horregatik eskatzen dugu Jakoiko onari, goiko zeruan har dezala Jose Javier, berak handik gure alde egin dezala. Eskatezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoitzak asko dezake, harenarekin elkartuz. Entzun eta honak bihotzez egiten dizkizu gure eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Hoxe gabe zure zerbitzariaren salamenerako eskaintzen ditugu oparian, eta haustez eskatzen, zure semea salbatzaile itortu duenak, epaile erruditzu arki bezala, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Egokia bai eta zuzen honai eta bizuri eskerrak ematera jauna, aita guztiz, santu jango igual duzteru beti ere gaurri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak guztien aldeita gu guztiok betirako iniez gaitezen. Gehiago oraindik bere bizi eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Afalondoan berdin gaituzaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman ziren esanez, hartza zuen eta eran guztio kontatik, hau bere egonarik kaliza da, itun berri eta betikoaren onola, zuentzat eta askorentzat, bekatuak barratzeko isuriko dena, egiztu ere hau nere horretari. Gogoan izan jona, mundu guztian zabaldu dagoen zuretzat. Eramazuko ikasun zoran, Frantzisko eta Santarekin, Frantzisko Goiaztaiarekin, eta
egiten izan guztik baina. Gogoan izan jauna, mundu hontatik zure gana eraman duzun Jose Javier zure zerbitzaria. Mundu honetan zurekin bat egitik bizi izan dena, iztueran ere zurekin bat egitik izan dadila. Gogoan izan baita ere bizi itxaropenean joan diren gure zebideak eta hildako guztiak. Arrizatu zeure aurpegiaren argitan. Errok izatuzkigu arren, gur guztiok, betiko bizitza iritsi dezagun, Jainkoaren abamaria doatxoarekin, apostolu santuekin, eta gitaldi guztietan zerabizkide izan diren santuekin. Haiek emateako dezaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez.
jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure Eta eskurik eman gabe, eman izue pakea. Jangoikoaren izotxak, zuten zen duzun momentu pekatua, erruki jaunan. Jangoikoaren izotxak, zuten zen duzun momentu pekatua, erruki jaunan. Jangoikoaren izotxak, zuten zen duzun momentu pekatua, Hona hemen, jangoikoaren izotxauna munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren mandamentuak. izenean eta parrokiaren izenean
Eskerrik asko gaur honea etorri zeraten guztioi. Olako jendezan hemen elkartu gara, Jose Javieri despedida egiteko. Bere familiari, une sakin hauetan, gertutasuna, maitasuna erakusteko, eta Jangoikoari bere harimaren alde bihotzetik erregutzeko. Ohitura dugu bezala, datorren igandean ere, hamaiketako bezetan, mezara nagusian, berriz ere gogoan hartuko dugu bereziki Jose Javier. Eta orain bukatu horretik, azken erresponsoa egin dezan.
gure aita, egizu jauna, Jose Javier zure zerbitzaria, sardadila argi eta bakeren bizilekura. Beraren alde ospatu baitugu Pasko sakramentua Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, bere ikantza itzatela jaiko guztialdunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazten jaunaren batean.